Kaixo, Hugo, kaixo nara. Kaixo. Bueno, Hugo, benetan zorionak, ze askok 40 urtekin ez dakigu bizitzan zer nahi degun, eta zuk 17 urterekin horrelako ziurtasunarekin, ez? Eta pauso guztioik ematea, ausardia handia zuk lehen esan dezun bezala. Benetan, zorionak. Eskerrik asko. Zein izan da jaso dezun galdera edo komentario deseroso edo mingarriena? Nik ez ditut inoiz ez galderarik ez komentario deserosorik jaso. Niretzat, adibidez oso deserosoa zen, esaten zidatenean guapa. Vale. Baina, olako komentarioak ez ditut inoiz jaso. Ez. Eta galderarik ez. Osea, bai egin didate galdera batzuk, baina beti errespetuz. Bai, ez dia mintzera joan, ez? Osea, gehiago jakitera. Bai. Ze ondo, geroz eta gehiago hau erantzun hau entzuteaz, Bai. Geroz eta min gutxiko egiten degunaren seinale eta gehiago ulertzen ari gana. Eta zu, arreba bezala, nara? Ni berdina, ez didate inoiz komentariorik egin eta hori eta galderak beti errespetuz egin dizkidate orduan. Bai, ez da egon galdera mingarri hauek, oso ondo. Hobe, aurreratzen goazelaren seinale. Bai. Hugo, zuk esan dezu ez, prozesu guzti hau. Zenbat emozio prozesu guzti honetan? Emozio pilo daude prozesu guztian. Azkenean, niretzat lehen izan zen, ez jakintasuna, pizka bat, eta gero, behin jakin nuenean zer zen gertatzen zena, beldurra. Beldurra, azkenean, ez egoelako, nik ez nuelako nik bezalako jendea ikusten. Eta horregatik niretzat beldurgarria zen, guztiz beldurgarria zen. Nik pentsatzen nuen esango dut eta jendeak zer pentsatuko du. Eta gero azkenean esatean posa gaur egun nire burua ikustean ere alaitasuna, emozio pilo bat daude. Hasierako beldurrak, oraingo pozak ez, guztiak, bizitzaran bezala. Azkenean emozio onak daude, txarrak bai, baina ezke prozesu bat da. Bai, eta bizitzako prozesu guztietan bezala ez, momentu deseroso asko eta baita eroso asko egon bardia, baino erosoak egoteko deserosoak. Eta enara zu, zergatik etorri nahi izan dezu gaur hona? Azkenean importantea iruditzen zaitu bai, familia bezala referenteak edukitzea, ez? Azkenean bera beldurra dauka, baina familia ere bai beldurra dauzkagu. Eta oso importantea da, niretzako oso importantea da hori, jendea jakitea, bebai familia dagoela, problemak edukitzen, eta jazta, eta lagundu aldizkigu. Prozesuan parte zeate denok, ez? Eta hori, bai, ez askotan iten dugu, ez, pertsonalde batera, eta familia, ez, prozesua batera. Bai, azkenean prozesua berea da, baina ere bai etzekoak pasatzen dugu prozesua berarekin. Sistema bat gehaz. Hori da. Eta sistema batek beste sistema bat ikutzen du. Ordu normala da prozesu hori denok ikutzea. Eta denok aztea prozesu hortatik. Bai, azkenean denok azten gara prozesua berarekin. Beste puntu batzuekin, baina denok azten gara prozesua. Eta hemen, zerta zaudete harro zuen artean? Nik uste duten ara dela pertsona bat beti dagoela laguntzeko prest. Bai niri, bai beste pertsona askori, eta nik uste dute hori arro egoteko zerbait dela, ez? Eta azkenean hori, pizka bat hori. Eta niri ere asko lagundu dit, eta beti egon da nirekin prozesu guztian, edo prozesua ez den etapetan, beti egon da nirekin, eta hori. Eta zu? Niretzat azkenean pertsona bat daukan gauzarik importantea da bere burua jakitea. Eta azkenean oso arronago bere burua jakitea eta bere burua nor den jakitea 17 urtekin. Niretzat hori da... Bai, ni 40 iristen nahi naiz eta ez da oso ohikoa hori, Hugo, así que oso ondo zoaz, benetan. Hemen, hasieran tirapu jarri diguna bestian ez, aske bizi, aske maite, zer jarriko zenioke esaldi horrei? Zer gehituko zenioke? Aske maite, aske bizi eta izaten utzi, ez molestatu. Utzi bestei nahi duena izan, nahi duen pertsona maitatu, ez?
hori pizka bat. Mezu honekin gelditzen gea ez, usteko bakean bakoitzari bere bizitza egiten. Mila esker, bikote, eta joan zaitezkete berriro. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur.